Naiz irratian, bigarren kafea. Egun on guztioi, ongi etorri bigarren kafera. Egun bitxia da gaurkoa, 4 urtez behin gertatzen baita. Gaur, otsaiak 29 ditu. Egunero, gaurko egunez jaiotako eta zendutako pertsonak izaten ditugu izpide saioaren hasieran, baina gaur zerrenda oso laburra da. Badakizue, probabilitate kontuak. Pentsa, gogoan duzue azkeneko bizurtea nolako izan zen, 2020 zen. Eta denak dakigu urte hasiera nolako izan zen. Koronavirusaren kontura gero eta hurbilago genuela ikusten hasi ginen. Eta 2008ko otsailaren 28an, Hego Euskal Herriko lehen 2 positiboen berri eman ziguten. Bat Araban eta besteak Gipuzkoan. Me pregunto de dónde vendrá. Mi comida se pudre mirando a sus madres rezar. Horrengo egunean, gaurko egunez, Nafarroako lehen kasuaren berri eman zuten, eta baita Gasteizko bigarren paziente baten berri ere. Osasun agintariak herritarrak lasaitzen saiatzen ari ziren, oraindik oso larriak ez ziren kasu inportatuei buruz hitz eginez. Ez genekien zer zetorkigun gainera. Eta egun gutxitan, estanda. Eta gure mundua hankaz gora jarri zen. 4 urte pasa dira eta oraindik ondorioak pairatzen ari gara. Bai, 4 urte pasa dira eta berriro bisurtea da. Esaten dute bisurteetan gertakari batzuk errepikatu egiten direla. Hau da, antzekotasunak izaten dituztela. Beraz, aurten zer pasako den jakiteko, 2020ari erreparatu beharko diogu. Ea ba. Zapaltzeko gela, eman zazu hidrogela. Eskuak sentitzen dut, gastatuta bezala. Segurtasun distantzia mantendu, temperaturak egokia ematen du. Zenbat banaketa eta zenbat isolamendu. Hau temazo bada, Katoliko apostolikoa, bihurtu da gel hidroalkoholikoa. Alkohol, alkohole. Alkohol, alkohole. Alkohol, alkohole. Covid-az gain ekitaldi garrantzitsu ugari egon ziren 2020an, ez dut uste errepikatuko direnik. Baina aipa ditzagun, 2020ko urtarrilaren 31an Brexita ofizializatu zen. The Evening Standard egunkariak ikerketa bat egin du, Europar Batasunetik irten izanaren 4. urteurrenean. Antza denez, 4 urte pasa diren honetan, soilik 13%ak uste du Brexita arrakastatxoa izan zela. Eta entzun hau, beste ikerketa baten arabera, honakoa da Brexitaren eragina musikan. 4 musikari britainiarretik batek ez du berriro lanik egin Europar Batasunean. Lan egiteko aukera gutxiago, erresuma batutik kanpo birak eta emanaldiak egiteko zailtasun gehiago eta izapide burokratikoen kostuak handitzea izan dira Brexitak musikari britainiarrentzat izan dituen ondoriotako batzuk. Who am I to disagree? I travel the world and the 7 seas. Everybody's looking for something. Some of them want to use you. Some of them want to get used by you. Some of them want to abuse you. Some of them want to be abused. Musika aipatu duzunez, jarrai dezagun horrekin. 2020an, Zetak taldeak zeinen ederra izango den disko argitaratu zuen. Osasun krisiari guztiz lotuta dagoen diskoa. Eta bisurteak antzekoak direnez, beste disko bat argitaratu du Zetakek 2024an. Ahaztien, Peio Reparazen hitzetan bizi garen erregimen emozionalean zehar doan bidai bat.
Gaur ospatuko diren Gaztea sarietan urteko diskoaren kategorian lehiatuko da Aztilen. Izaroren 0 de enero, Nogenen Aben Zirkel, Ibilbediren Goldea eta Berde Pratoren Adoretua albumekin batera. Bai, eta aipatu duzu Nogen, eta Nogenek ere 2008an disko bat argitaratu zuen, Under Alt taldearen bigarren diskoa zen, eta segulako arrakasta izan zuen. Eta Izaro ere aipatu duzu, eta berak ere 2008an argitaratu zuen Limonesen invierno, beste diskotzar bat. 2008an nazioartean ospe handia lortu zuen artista bat aipatu nahi nizuekenik. 2008an Rosalia Grammy sari bat irabazi zuen El Mal Querer diskoarengatik. Zetaken adibideari jarraituz, horrek esan nahi du aurten Rosaliak disko bat kaleratu behar duela, ezta? Egia den? Egia den. Que me he perdido, son 2 años ya, tú ya tienes 10, los 11 están camino, eras de ojos cielo, de ojo azul marino, no sé qué te gusta, más si las carreras, naves espaciales o barcos de vela, si vives tranquilo o vives con guerra, si ya te enamoras o sientes peleas, si sientes calor, lo sientes por dentro, es que tiene un ángel ardiendo en el pecho. 2008ko beste gertakari garrantzitsu bat George Floyden hilketa izan zen, eta horrek eragindako Black Lives Matter mugimendua. Denok ikusi genituen irudi horiek, polizia bat belauna George Floyden lepoaren aurka. Floyd poliziaren basakeriaren ondorioz hil zen, eta arrasakeriaren aurkako borrokaren simbolo bat bihurtu zen. Black Lives Matter mugimenduak estanda egin zuen herrialde osoan, eta haren oihartzunak estatu batuetako mugetatik haratago entzuten dira oraindik. Hemendik gure aitortza mugimenduaren sortzaileei Alicia Garta, Patrice Cullos eta Opal Tometi. No love in the streets. And then came silence in the city that day. They say, just another one gone. And they tell her move on. She's stuck there singing, baby, don't you close your eyes. This could be our final time. And you know I'm horrible at saying goodbye. But I think of all you could have done. At least you'll stay forever young. I guess you picked the perfect way to die. Oh, I guess you picked. Eta gure aitortza horrelako mugimenduak sustatzen dituzten guztiei. Gernika Palestina herri ekimenaren antolatzaileei adibidez. Tamalez, zeharo beharrezkoa izaten jarraitzen duelako. Gaurko egunez, 1948an, Israelgo agintariek palestinarren lurrak okupatzeko plana abiatu zuten, buruzagi militarrei arabiarren herriak okupatzeko eta behar izan ez gero haiek indarrez kanporatzeko agindu zieten. Ben Gurion Israelen fundatzaile eta lehen buruzaiaren arabera, Israelen mugak ez zituen nazio batuen erakundeak zehaztuko, indarrak baizik. Eta ordutik, okerera egin du egoerak. Azken datuen arabera, nazio batuen erakundeak esana du Gazako zerrendan gosetearen atarian daudela 2,3 milioi lagun baino gehiago. Baizue, bakizue zer, Esan. ez dudala 2008 errepikatu nahi. Urte bakoitzak badu beren hortasuna. Baina ikus dezagun 2024ak zer dakarren. Bueno, momentuz has gaitezen gaurkoarekin, Urte guzti aurre guztiak aso gehiegi izango data. Bilbo Surf Film Festivaleko Inigo Santxorekin hitz egingo dugu, atzo hasi eta igandera bitartean luzatuko den jaialdiaren inguruan. Oso ondo, ze gehiago? Eta gaur bidaiatxo bat egingo dugu, Uruguaira joango gara Montevideo aldera,
Izan ere Euskadiko Futbol Federazioak astelehenean iragarri zuen Euskal Selekzioaren eta Uruguairen arteko neurketa izango zela Samamesen martxoaren 23an, eta guk hango euskal komunitatearekin hitz egin nahi izango dugu. Surfa eta bidaiak, Hemen falta diren batzuk etorri zizkiko gora. Ba ez daude, eta gu bai. Otsaiak 29 ditu, osteguna da, eta hau, bigarren kafea da. Ongi etorri denoi. Zuekin, Julen Goikoetxea Orbegozo, egunon. Hau ere gertatu bertzuen, nik dantzegin eta beste batek ez. Hau Bai? ere gertatu bertzuen, iritsi da egun azkenean. Amaika ikusteko jaioak gara. Egunon. Eta zuekin, Aritz Alkubilla Tamaio. Tamalez oraindik ez diogu dantza erakutsi, egunon, Aritz? Egunon, ja, oza, ni flipatu dut, oza, vamos a ver. Aritz, niri eretzi daten erakutsi, Gaixoeko txaua. Izan behar naiz, autodidakta? Hori da. Autodidakta, bai. Sobre la marcha, esaten dut. Vale. Sekula nuela erreko zinegin nuen Ta zigarroa eskutan abilitza hauek idazten Betianik esan dut Umerik genuela nahi Ta nere neska urdun dagoela esaten etorri zait Esan bezala egunon guztioi, hau bigarren kafea da, 735 saioa, otsaiak 29, eta hau bitxia da, beraz ospatzeko modukoa da, egunak 10 eta 17, eta gure koreografiak 10-ekoa. Más hijo de puta, zemos aspaldiko gure faltsukeria Kalean ikusia, umeek ikasia Beste Hemendik diote, ez diozu erakutsi, baina improvisatu du. Beraz gaurkoan 10-ekoa. Zorionak, Aritz. Eskerrik asko. Zorionak. Eta Julen oso ongi diote. Nik egunen batean jende aurrean dantz egin behar badut, oso garbi daugat, indiok eramango dudala nire motivazio coach modura. Hype man. Bai, berak mantentzen du nire dantzarako txispa txikia bizirik. gure hitzetan Bueno, badakigu dantza ez duzula maite, baina zerbait egongo da, ez? Maite duzuna, Julen. Ba gaur ere... Maite dutik gabe etorri zara. Ez. Maite dut ez batekin nator. Eta maite dut eza edo galdera moduko zerbait da. Zer gertatzen zaio, edo zer dauka, tren bat geltokira iritsi, eta zu trenetik jeisteko prestatzen zara, atea zabaltzen da, eta zer gertatzen zaio, atearen parean 3 hilara eginda dagoen jende horri. Zen edo, gainetik salto egitea. Kontzertuetan bezala zuen gainera bota eta eramango gaitu zuen gainean geltokiko ateraino. Baizu, hori polikia litzateke, Goizeko 7:00 ez du grazia zipitzik egiten. Garbi esaten nahi baldin baduzu. Atea zabaltzen da, eta parean dauzkazu 10 pertsona zuri begira. Oida, eta gaina begira, no? Begira. Molestatzen ari zara trenera sartu behar dugu. Barkatu baino, zuk sartzeko nik atera egin beharko dut. Hori izan da bizitza guztian mantendu den nolabaiteko ordena edo gauzak egiteko modua, beraz. Barkatu ni zu ere badakit, lanera joango zara edo eskolara joango zara edo zure zereginetara joango zara, ez dizu
ilusio berezirik egingo joan beharrak, enik ez dut horren erorik, eta mesedez utzia zu trenetik ateratzen, zeni ateratzen baldin balai, zuek ere leku goio izango duzu akaso esertzeko. Hori da, utzine dudan galdera. Ze gertatzen zaio, atearen parean pilatuta egoten den jende horri. Guztiz ados nago, eta gehituko nioke tabernetan ere gertatzen dela, bereziki gertatzen dela egun euritxu hauetan, jendeak korrika iristen da tabernaren atera, eta aterkia isten du, eta bultzaka barrura sartu nahi du, baina, mesedez, sartu, bai, ulertzen dut, sartu egin nahi duzula, baina eske zu Julenek esaten zuen bezala, zuk sartu alizateko nik atera egin behar dut. Logika, zapaltzaile horrekin... Bai, zapaltzaile, eska hori izango da, ez? Ateratzen bazara zapaldu dituzu. Azpian daudenak. Baina aritzek esan duena gainera, beretzen ezkizurra begira, esan ez bezala... Molestatzen ari zara, molestatzen zu ari zara, barkatu. Ni da trenetik atera behar duena, lehenengo. Goizeko zazpitarditan zombi bezala hola danak. Haze indignazioa dakarra nahi Julenek. There's a tornado in my city. In the basement. That shit ain't pretty. Eta zer maite du Aritz Alkubila eta Maiok? Edo zer ez du maite, Julenek bezala? Bueno, barkaia zue realzaleak. Barkaia zue. Ni maite duana da, eta gaur esan behar dut, sabelean sartzen zaizkizun nervio horiek, bihotzean dauzkasun kilima horiek partida garrantzitu baten atarian zaudenean, eta gaur atletikek, kopako finalerdiak jokatuko ditu Atletico Madriden kontra, barkaia zue, benetan realzaleak, aste artean txarto pasan nuen, anoetan egon nintzen, eta txarto pasan nuen, baina gaur atletik jokatzen dau, gaur egun handia da, Bilbon, izango da, así que, nervio horiek asko maite ditut. Bale, galdera bat, postu egiten zara realak galdu egiten duenean? Ez. Bale, oso ondo. Bale, generalean, ez. Can I dance with you? Come pour some liquor on me, honey, too. It's a real live boogie and a real live hold down. Don't be a bitch, come take it to the floor now. There's a heat wave coming at us. Too hot to think straight, too cold to panic. Banik maite dut ez bat daukat gaurkoan, eta pena ematen dit, eta bereziki pena ematen dit maite dut eza elkarbanatzeak Beyoncé entzuten dugun bitartean, ze Beyoncé guztizko maite duta da, eta abesti honek alaitu egiten hau, baina gaur maite dut ez bat daukat. Aipatu genuen irratsaio honetan, jakingo duzue, Davidetan agertu da, Tolosan osteopatia zentro batean, osteopata batek, sexu erasoak egin zizkiela hainbat emakumeri, eta hainbat salaketa zeudela. Hasieran 2 salaketa izan ziren, gerora 4, gerora 7, eta atzo jakin genuen 8. salaketa bat ere jarri duela beste emakume batek. Beraz, gutxienez 8 dira biktimak, naiz eta sumatzen dugun askoz gehiago izan direla. Eta 8 dira, eta atzo albistea jaso nuenean, gizonez inguratutan egoen. Tamalez oraindik egokitzen zait, bilera askotan emakume bakarra izatea. Beste atzoko bilera batean, 10 ginen eta 9 gizon, eta ni emakume bakarra. Eta orduan iritsi zitzaidan albistea, eta elkarbanatu nuen. Ikusi zutelako nire aurpegian, kezka zantzu bat. Eta esan nun, barkatu eske guentxe iritsi zait, abisua 8. salaketa bat dagoela. Eta gizon horien jarrera izan zen, baina bagenekin ez da? Eta nola eta? Nola ja, atea ziren hainbat salaketa, gehiago ere egongo zirela, bagenekien. Eta alde batetik egia da, espero genuen salaketa gehiago egotea, oraindik espero dugu salaketa gehiago egongo direla. Baina, nola baiteko uzkurdura sentitu nuen bihotzean, ze iruditu zitzaidan, bagenekien horretan, bazegoela, implizutuki, etzaigu ajola bat. Bagenekien eta orduan ez diogu garrantzia ematen. Ja, eta mendik horra bat gehiago eta listo. Eta bat gehiago eta listo. Bat gehiago eta listo, eta punto, eta ez da zer pasatzen, eta niri 5, 4 emakume edo 8 edo 12 diren. Isilik geratu nintzen, baina pentsatu non,
Ez gara hizketan eri ezakit, erre dituzten zakarrontzietaz. Erre dituzten zakarrontziak igual, 2 izan edo 4 izan, 5. Baina emakume erasotuak 2 izan edo 8 izan, badago aldaketa. Bakarra gehiagizkoa da orduan pentsatu 8, zenbateraino den gehiagizkoa. Eta pixka bat tristetuta joan nintzen etxera, eta zuekin elkarbanatu nahi nuen maite dut, ez hau. Ados. Me da miedo cuando sale, sonriendo pa' la calle, que todos pueden ver los hoyuelitos que te salen. Tan bonita que amenaza, cuando cae me da miedo, tan fría como la nieve, cuando cae desde el cielo, cuando sale por la puerta. Pienso que no vuelves nunca. Y si no te agarro fuerte, siento que será mi culpa. Pienso en tu mirada clava una bala en el pecho. Pienso en tu mirada clava una bala en el pecho. Pienso en tu mirada clava una bala en el pecho. Pienso en tu mirada clava una bala en el pecho. Pienso en tu mirada clava una bala en el pecho. Pienso en tu mirada. Sale, sonriendo pa' la calle, porque todos pueden ver los hoyuelitos que te salen. Me da miedo cuando sale, sonriendo pa' la calle, porque todos pueden ver que te sale. Irratia. Ongi etorri entzuleok, ongi etorrek izan zaiteztela Xaxamixaren bigarren demoraldiko bigarren saio honetara. Gure azken saioan etxeko gonbidatu bat izan genuen, Amona Josefina hain zuzen, gaurkoan ordea, dagoeneko entzunko zenuten zerbait, baina kanpotik dator gure gonbidatua, kanpotik eta oso urrunetik, batzuk akaso ez duzu ezagutuko, beste batzuk akaso bai, Moriakoko bazuloetan bizi ostean, Mordorren bizi da orain. Orkestu egingo dugu. Gollum, edo Smigol jauna, gitora. Kaixo! Ezertan, hasi horretik, Gollum, Smigol, nola deituko dizut? Biak gaude hemen Josh, asike nahi dezun bezala, Gollum. Ara, hemen da Gollum. Hemen da agertu da, oso ondo. Norekin ari nahi zorain, biotatik? Smigol jauna, Josh, baina Gollumekin entzuten zaitu. Josh, hartaburua. Ui, barkatu, Josh. Gollum izan da. Lasai, Smigol, lasai. Kusten dudanez, zaila izango da, bi pertsona gorputz berean sartzea, ez da? Nolako harremana duzu bion artean? Zuri zeraxola zaizu. Lasai, kuriositatez, jakin minak, butzatu naguri galdetzera, besterik ez? Bai, barkatu Josh, ezin kaso, Gollumi. Barreman hona dakau, batzutan ikustezu pizkate, burua jute zaio, baino pertsona hona da. Ikusten dut, bai, Smigol, ez dut inolako zalantzarik. Beraz, aipatu duzu, harreman ona duzu, galdetu nahi zutera berean, naiz irratiko Donostiko estudioan zaude, nola etorri zara Mordorretik? Oinez, Josh, gu oituta gaude kilometro asko egitea. Gezurra, Josh. Smigol, alperrutxa da. Niregatik ez balitz, Nazgulean etorriko litzateke bera. Ara, Nazgula. Zardori. Eserrez, bertako animali bat, Josh. Ados, Smigol, alperra dela diozu beraz, Gollum? Alperrutxa, gezurra da, oi. Iso, bago. Zeiba ustezu dauzkala olako hankafinoak, Josh. Ez du lako ez erriten.
ikusten dizut, ez dakit nola esan kanpotik, argalak zarete oso, akaso ariketa pixka bat, gimnasio pixka bat, litzateke gaizki etorriko ez da? Ez dakitan Mordor inguruan ez duzu akaso izango baina. Badao bat bai, baina beti orkoz beteta da oioz, kriston usai txarra otea. Pentsatu dut bai, Mordor inguruan ezer onik, ezer usain ondunik izatea ere, sekulako kiratxe ez da? Ez dakizuzuk onda. Bueno, apur bat beste gai ezberdin bat egilduaz, noski, eraztunaren inguruan ere, hitz egin nahi nuke. Altxorra, bai, nire altxorra. Xatoken Moura, hilabeteko azken igandeetan gaueko 9:00. Esango du historiak epaitegitatik kanpo behar luke hilobiak espetxetan naizegadetan ustekabeko tiro. Gernikatik, historiako lehen bombardaketa zibil indiskriminatua jasan duen herria izatearen zoritxarreko zilegitasunetik. Minek ezaldu mine materik nori egiten dio kalterik. Gernikatik, gure hildakoen, zaurien eta suntsipenaren memoria historikoaren talaiatik. Mendira eraman zaitu negar zoriak gaurkoan ez du kantatu. Gernikatik Palestinari, Gernikatik Israeli, Gernikatik munduari esan nahi diogu. Hemen pairatutako bombardaketa hartatik, gaur egunera arte, gizateriaren historian bizitako guztia bizi eta gero, munduak eta historiak ezin dutela herri baten suntxiketa bakar bat baino gehiago onartu. Munduak eta historiak ezin dutela Palestinan gertatzen ari dena onartu. Munduak eta historiak ezin dutela Gernika berri bat onartu. Aritzaren memoria Gizateriaren historian izandako sarraski guztien artean, zoritxarreko leku berezia duen Gernikatik, Palestinako herritarren aurkako sarraski etengabea geratzeko eskatzen dugu. Eta sarraski honekiko edozein onespen eta konplizitate irmoki salatzen dugu. Kare hotzak edota kare goriak norkera bakitzen ditu gorpuen kategoriak. Nekez galdetzen du ariztiak, zerrote du honetik gaiztiak, eta zer txarretik ongiak. Minek ezaldu mine materik nori egiten. Palestinako herritarrak entzungo alduzue Gernikatik gure hotsa. Zure hildakoak gure hildakoak dira. Zuen etxe birrinduak gure etxeak dira. Zuen lur okupatua gure lurra da. Zuen aurrak gureak ere badira. Zientzita zetozen gorri goriak odola bozo. Eta jakin ezazue, horrorearen ondoren, iluntasuren ondoren, triskantza eta sarraskiaren ondoren, dena galdua zegoela zirudien arren, hondakin eta gorpu artean, herri honetan, arbola batek zutik irauntzuela. Eta ehunka hildako haiek zeutzen lur berean, jolasten direla orain gure aurrak. Bombardaketen biktima haiek mintzo ziren hizkuntza berean, eta hala desio dugu gerta dadin baita Palestinako lur okupatuetan ere. Gernikan aritza bezala, Palestinan olibondoa, zutik, herrien eskubideen, askatasunen eta bakearen ikur. Gernikatik, gaur egun bakearen ikur unibertsal bihurtua, munduari esaten diogu, gizakiaren deshumanizazioari ez. Denok gara mundu, denok gara gizaki, denok merezi dugu munduan leku bat. Anzurari ez, genozidari ez, Gernika berririk ez.
Irakurri dizuedan hau, Gernika Palestina herri ekimenak argitaratutako manifestua da. Urte bukaeran argitaratu zuten, baino ez dago gaizki noizean behin gogora ekartzea. Gernikak eta Palestinak dituen antzekotasunak burura ekartzeko, baina bereziki Gernikaz kezkatzen garen bezalaxe Palestinarengatik ere kezkatzeko. La pena del que a nadie importa y todavía sigo en pie. Soporté el vientre de la artillería, el fuego en la guardería. Zergatik aipatzen dugu gaur Gernika Palestina herri ekimena, hasteko saioaren hasieran aipatu dugun efemeridarengatik. 1948ko otsailaren 29an lurrak okupatu zituztelako. Baina baita ere asteburu honetarako deialdiak egin dituelako ekimenak. Baina testuinguru pixka bat edukitzearren zer da Gernika Palestina? Gernika Palestina deialdi herritar bat da, 2023ko urrian Euskal Herrian jaio zen ekimena. Israel eta Palestinaren arteko gatazkan emandako azken gertaerek sortutako arduratik. Naiz eta Israel eta Palestinaren arteko gatazka kontzeptu hori ez zaigun hainbeste gustatzen eta nahiago izaten dugun Palestinaren aurkako sarraskia hitzak erabili. Recuerda bien que no hay rumor que me defina. Ekimenak dioen bezala, milaka herritarren heriotzak provokatu ditu, honek nagusiki aurrak, baina ez hori bakarrik, baita 1 milioi bat desplazatu, giza hondamendia eta nazioarteko legeldiaren aurkako jardun iraunkorra ere. Eta nola ezin dugun honen aurrean isilik egon, hainbat ekitaldi esan bezala antolatu dira asteburu honetarako eta guk bigarren kafean askotan arte eszenikoen hitzorduak kontatzen ditugu, animatzeko ez, zuek entzuleak kontzertuetara joatea, antzokitara joatea, bakarrizketak ikustera joatea, baina gaurkoan arte eszenikoen gomendioak egin beharrean, nahiko genuke zuek guk egingo dugun bezala, horrelako ekimenetan parte hartzea. Adibidez, elkartasun aktiboa Amurrion, martxoaren 2an, 12:30 izango da, Juan de Urrutia plazan. Eta nahi izan ezkero ere, ekarpen ekonomikoa egin daiteke, beraz, begiratu Gernika Palestina herri ekimeneko sareetan, edo Amurrioko sareetan, eta bertan topatuko duzue ekarpena egiteko kontu korrontea. Amurrio urrutik giratzen bazaizue, badaukazute horrelako ekintza, Hernanin antolatuta, martxoaren 2ako hau baita ere, 12:00 ordubietara izango da plaza berrin. Bilbon maiatzaren martxoaren 3an barkatu izango da, 11:30 ordubata Guggenheimeko zabaltegian. 2 orduz, Palestinari elkartasuna eskaini nahi diete. Zaldibarren ere martxoaren 3an izango da, 12:00 ordubietara. Kontzentrazio egingo dute eta baita ekitaldia ere udaletxeko plazan izango da. Santutxun larun batean egingo dute, 12:00 ordubietara baita ere, Karmelon. Eta Erandion aldiz bihar izango da ostirala martxoaren 1, arratsaldeko 8:00,
Altzagako metro Bilbao geltokiaren aurrean konzentrazio egingo dute. Lekunia bestiak alizan ditzen eriotza begietan bizi ederreko baten amesten. Oso trebezin gatzen hemen ez zabatarren untan zbeterik izantza. Eta aldiz Irunen gaur egingo da arratsaldeko 7:00, beraz animatu San Juan enparantzara gerturatzera, gaur bertan, esan bezala, otsailaren 29, Irunen arratsaldeko 7:00. Eskietan bere bila beste unek, arruntegin ezan. Badaketez ditalanka esan dikabiatiko ene bihitzoi kantatzia mikrofono juntan. Bero bakotxak sekulan, atzez dezamen hau izten dugila bito zumaiten eskietan. Eta batzuetan, salatu aurretik, testu inguroa ezagutzea ondo dagoelako. Elkartasun aktiboak antolatu du hitzaldi bat gaur arratsalderako Deban, arratsaldeko 6:30 Zer ari da gertatzen Palestinan izeneko hitzaldi bat, eta hizlaria Gabriel Ezkurdia izango da, geopolitikaz eko analista eta ikerlaria. Israël et la bande de Gaza. Un Palestinien a été tué par des tirs de l'armée israélienne. C'est le premier mort depuis l'entrée en vigueur du cessez-le-feu mercredi. 19 autres Palestiniens ont aussi été blessés par des tirs. Ze ezaztu Gazako osasun ministeritzak eta baita Save the Children elkarteak ere astearte honetan salatu zutela, hasi direla desnutrizioaren ondoriozko heriotzak. L'un de nos activistes a pu filmer le début et la fin de cet incident. Mais les soldats l'ont empêché de filmer le moment où les chiens ont attaqué le jeune Palestinien. Voilà ce qui arrive aux paysans tous les jours. Si on n'est pas là, c'est sur eux qui tirent. Voilà. Ils sont allongés en position de tir sur la colline. Voilà, ils tirent tous les jours. Voilà. On rappelle le bilan de cette opération, 2100 Palestiniens tués, 10 000 blessés et 55 soldats israéliens tués. Aurrak gose ziltzen ari dira elikagai kamioiei sarbidea ukatzen zaien bitartean. Eta etengabeko borrokek Gazara iristen den laguntza urria ematea eraguzten duten bitartean. Ezaztu eza ere inanizio gerra metodo bat dela, eta beraz, ukatzen dituela Genebako konbentzioko neurri guztiak. Historiak epaitu egingo gaitu, ari gara hori esaten, azkeneko hilabeteetan behin eta berriz ez dakit benetan kontziente garen. Beraz, animatzen zaituztegu asteburu honetan aipatutako ekintzetan parte hartzera. But don't be unkind. It don't mean I'm blind. Perhaps there's a thing or two I think of lying in bed. Gramofonoa. Estitzu Pinatxorekin. But there it is. Keith Emerson ekarri nahi izan dugu gaur gramofonora. 1954ko azaroaren 2an jaio zen Erresuma Batuan, eta Emerson Lake and Palmer taldeko teklatu eta abeslari gisa egindako lanagatik da ezaguna. 77an egintzun debuta The Nice taldearekin, eta 70an Emerson Lake and Palmer super taldea sortuzun. Rock sinfonikoaren erakusle nagusiak izan zirenak. Taldea 78an banandu zen, 82an bueltatu, azkenik 88an berriro ere desegiteko. Mino joan etorriak gora bera Emersonek taldearekin ondare musikal ikaragarria utzizun. Tragikoki, bere eskuineko eskuko nerbio bateko gaitz baten ondorioz depresio sakonean sartu zen, bibeatz ezin mugitzea eragintziona, eta nonbait ezin izan zion egoerari aurre egin, eta bere buruaz bertze egintzun 2016ko martxoaren 10ean buruan tiro bat emanda Keith Emersonek. From the beginning. Jada entzungai duzue gramofonoaren azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan.
Baina tira, itzordu gehiago ere baditugu eta kontatu egin nahi dizkizuegu agian giro alaixago batean. Aritz, beldurtu egingo zaitugu azkenean. Horrela, serio jarrita. Ja, gaur oso serio gaude. Bai, hau ez da bigarren kafea. Bueno, bigarren kafea dena da. Bigarren kafea bada. Hau ere bada. Bada, salaketa bada, aldarrikapena bada, baina bada dantza eta bada irria eta bada elgara eta bada itsasoa. Bai, eta txiste txarrak. Ia da, parkatu. Zuek, Goiuri Aritz, olatuak eta itsasoa eta horrelako gauzak zer moduz, ondo, gustuko dituzue, errespeto ematen dizuete, surfean aritzen zareteak aso? Ni surfean ez. Ez da nire, baina ikusteko Instagramen olatuen bideoak, horretarako, bueno, beti prest. Aritz? Bueno, ni, haibidez txikitan nik goratzen naiz, Plentziako ondartzara joaten ginenean aspertzen ginen, ze oso lasaia esan, eta sopelako ondartzara joatean nahiago genuen, bueno, olatuak zeudelako, baina orain ja, bueno, ez naiz oso olatu zalea eta surf zalea. Ederrak izaten dira, aldian behin ikusten ditugun bideo horiek, ezta? Adibidez Donostiko paseo berrian, edo horrelako leku batean, olatuak ikusten jendea, eta gero eta itsasotik gertuago, eta horrelako batean etortzen da olatu handi bat, eta guztiak blai eginda. Hori ere, Artaburuti pixkat izatea ere bada, pixkat. Niri egia esan gustatzen zait ikustea, bideo horiek badakidanean emaitza ona izan dela, ez? Hau da, pertsona hori ondo dagoela, edo blai eginda amaitu duela, baina besterik ez, ze bestela tentsioan egoten naiz, ama, olatuak harrapatu dut, orain ez dakigu pertsona... Bai, esan. Non dagoen. Eta behin ikusten duzunean ondo dagoela, ze pentsatzen duzu. Artaburua. Eskatu zen idalez, harimaren beste aldera, emateko gai nintzen, non naiz. Ikusi nuen aurrekoan Instagramen bideo bat, Baptist Txazelek grabatutakoa dronarekin, eta surfean Xabi López, euskal surflaria, Nazaren, Portugalen, eta olatu erraldoi batek irentxi egin zuen, Xabi, eta orduan agertu zen, uretako motoa agertu zen, eta, klaro, zuk ikusle bezala, badakizu ze puntutan gutxi gora bera galdu den Xabi. Baina motoak ez daki. Zuk dronaren ikuspuntua daukazu, baina motoan bertan dago. Eta minutu bateko iraupena du bideoak. Baze, sufrikarioa, esanez, ni mugikorra hartu eta esanez motokoari. Ezkerretan handago. Eta noski, topatzen dute, ateratzen dute, Xabi, ondo dago. Baina bideo honek sortu didan antxietatea, ez dakit. Antxietateari oraindik ez diot bueltarik eman. Horrein badakizu ze gertatuko zaizun. Instagrameko algoritmoa ez da tontoa, eta horrelako bideoak bata bestearen atzetik erakutsiko dizkizu. Bueno, olatu eta zari gara, olatua, itsasoa, batzuk, batu duzu bezala ez, horregoten dira, eguraldiko aplikazioi begira, itsasaldi gogorrenak non egongo, alik eta olaturik handienak hartzera joateko, beste batzuk olatui begira egoten dira, baina badira, surfaz eta itsasoaz busti beharrik gabe gozatzeko eta disfrutatzeko aukerak, eta hoietako bat da, esate baterako, atzo inauguratu eta igandera bitartean, Bilbon eta Getxon egingo den Bilbao Surf Film Festival, dana esaten hasita, gaurkorako espero genituen gure saioan bertako ordezkariak, baina esan digute goizan astu zaiela eta saiatuko gara biharkorako itzordu bat jartzen, baina pixka bat aipatuko dugu ze ikusi izango den eta zertaz gozatu izango den datozen egunetan. Alde batetik, itzenak izenburuak berak ez, jaialdiaren izenburuak berak esaten duen moduan, film lehiaketa bada, film jaialdi bada, pelikulak ikusi izango dira, guztira gutxi gora bera, dena esaten hasita Bilbao Surf Film Festival.eus webgunean duzue, bertan ikusi izango den guztia, ze pelikulez haratago ere asko dago ikusteko. 60 bat pelikula zenbatu ditugu, gutxi gora bera ikusi izango direnak, jada batzuk ikusi izan dira, atzoko inaugurazio ekitaldian, Getxoko musike barri aretoan, 4 pelikula bota zituzten, iraupen ezberdinetakoa dira, batzuk ordu erdi ingurukoak, besteak laburrak ere 5 minutukoak, eta atzo, 3 euskal ekoizpen ikusteko aukera izan zen, Zuku, Surfin 360 eta Surfkon Estrella, lanak ikusi izan ziren esan bezala musike barrin egindako inaugurazio ekitaldi horretan, eta gaurkoari begira, otsailaren 29 begira, 3 saio daude programatuta musike barrin bertan, arratsaldeko 4etan, 6etan eta 8 eta 10ean,
eta bakoitzean pelikula ezberdinak ikusi ahal izango dira, aipatu dugu lehiaketa bat dela, eta epaimaiak sari ezberdinak ere banatuko ditu. Alde batetik film onenari dagokion saria banatuko dute, film labur onenaren saria ere bai, tokiko filmik onena, Euskal Ekoizpenik onena, Action Sports film onena, publikoaren saria ere banatuko da. Eta Action Sports horrek, bai, hori da, gutxi bera hori, ez? Action entzuten dugu, eta holata hondiak, eta holako arriskuneak izan ditezke, egia esan 10 metro golatu batean surfen aritzeak badu bere arrisku puntua, bizitzan beste gauza askok duten bezalaxe, eta esan duguna, gutxi bera pelikulen aldetik begunero izango dira proiekzioak, gero itxiera ekitaldi bat ere izango da, eta bertan, aipatutako sari hoien banaketa egingo da. 8 Euskal Ekoizpen zenbatu ditugu, bueno, akaso ohituago gaudez, mendiaren inguruko Euskal Ekoizpenak eta ikustera, baina surfaren alorrean ere, ari gara pausoak ematen, 60 pelikula dauden jaialdi batean, 8 Euskal Ekoizpen egotea, bueno, ez dago gaizki hori akaso jaialdiko arduradunek ere esango digute, baina horrez gain, eskaintza zabalagoa ere badago, alde batetik, duela minutu gutxi entzun dugun etxekalte taldearen kontzertu ere izango da, larun batean, batez ere horrelako aisialdiarekin lotura duten ekitaldiak astebururako daude iragarrita, normala den bezala, jendeak ere disponibilitate gehiago izango duelako, eta musika banaldiak, tailer ezberdinak, pelikula gintzarekin edo filmen industriarekin lotura duten ekitaldiak ere izango dira, tailer ezberdinak, horrelako pelikulak egin dituzten hasiberriek teknika ezberdinak ikasteko, esan da bezala, askotarako emango duen jaialdia izango da, pelikulez haratako, esan duguna ez, surfaren inguruan gauzak ikusi, ikasi eta gozatzeko aukera, tailerrek ere egingo dira, aurrentzat, familia osoentzat, beraz hori, gaurkoan nola baitere atariko hau egingo dugu, eta espero dugu biharko saioan, Bilbao Surf Film Festivaleko ordezkariekin hitz egin ahal izate, eta beraiek noski hobeto azalduko digute, lehen da biziko bieguna nola joan diren, eta asteburuari begira duten eskaintza ere zer nolakoa den. Ni aritu naiz kuskusatzen hemen pelikulak eta egia esan zoragarriak dirudite. Irudi aldetik hori esan gabe doa. Zeia olatuak hain ikusgarriak izaten dira normalean, horrelako pelikuletan eta mimoz egindako lanetan are gehiago, baino historiek ere badute mamia eta engantzatzeko modukoa, adibidez Balance izeneko pelikula, oreka, euskeraz, bertan Laida Gorka eta Robert dira protagonistak, eta hiruek helburu berbera dute dela gure planeta zaintzea. Eta hortik pixkat izenburua ez, gure etxeak merezi duen oreka aurkituko aldugu, eta bertan, rezikla-birziklatu ezagutzeko aukera izango dugu, ez dela soilik irudi ikusgarriak, baizik eta istorioak eta aldarrikapenak eta kontzientziazioa. Hori da, eta zentzu horretan, pelikuletan kontatzen den historia horiekin lotuta, jardueren artean badira ez, bai jasangarritasuna, ingurumenaren zaintza eta antzerako gaia jorratuko dituzten tailer, hitzaldi eta bestelako ekimenak ere, eta beste ematetan ere aipatu izan dugu ez Goiuri, horrelako zinemagintzan, bai izan itsasoarekin lotura duena, mendiarekin lotura duena, edo kirolekin lotura duena, duela urte batzuk bazela ikusgarritasuna, irudien ikusgarritasun hori bilatzea helburu nagusia, akaso hor abiapuntua hori izan zelako lehenengo heldulekoa, baina ondoren konturatu gara eta ikusi dugu historiak ere ari direla sartzen, pelikulak, hau da, zinemagintza ari dela egiten, ez dela bakarrik irudi ikusgarriak aukeratu eta hoiek bata besten atzeretik jartzea, eta zentzu horretan gaitegi ere zabaltzen doa, pelikulak egiteko baliabide ezberdinak dituzten ekoizleak ere izango dira, batzuk baliabide mugagabeak izango dituzte kasi, beste batzuk askoz baliabide mugatukoekin ariko dira, eta horrek berak ere askotan baldintzatzen du ez, historia kontatzeko modua, eta zentzu horretan azken emaitzere baldintza duta geratzen da, baina bai, denetik dago, irudi ikusgarria dituztenak, historia ikusgarria kontatzen dituztenak, beraz, eskaintza hortxe. Zuk uste duzu aurkeztu alko dudala lehiaketara? Ez, badakit nondik zoazen, jarri duzun aurpegiarekin badakit nondik zoazen. Nola dakizu? Nola dakizu? Jarri duzun aurpegiarekin, ez da nik espero dudana edo bai? Ez dakit zer espero duzun zuk? Gaiztakeriak, besterik ez, gaiztakeriak, maltzurkeriak eta
Aritzesa duzu zerbait? Ez ez dakit. Oindik ezin ez zure buruan sartu, baina... Baina, ni txintxoa naiz. Ez dakit nik, Begira. Egia esan bai, Julen. Hortara zindua zen, Arpeian nabaritu dizut. Kontatu, ze intriga. Hemen badago historia bat. A ber. Duela, ez dakit, bizpairu, hiru bat aste edo izango da, Inigo oso piraua zalea da. Badakizu hori ez da. Bai. Orduan, igande goiz batean joan ginen, Hondarribira, pirauan ibiltzera, hango lagun batzuekin, eta hango bere, horretar dedikatzen den jendearekin. Eta atera ginen Hondarribik hondartzatik, eta pixkat itxaso aldera atera ginen, eta ni eta beste taldean joazen bi, ez geneukan esperientzia gehiagirik, eta han joan ginen komentatzen, olatu batzuk eta ikusten genituela, eta kontatu behar dugu sekulako itxasoa zegoela, eta gaizki pasa genuela, eta horrelako. Eta une batean, Inigo grabatu zuen bideo bat, eta agertzen gara guan pirauekin, eta itxasoan olatu bat badirudi badatorrela handi xamarra, baina hori azkeneko momentua, ilusio hori optikoa, ez dakit nola esan. Eta olatu hori batzen enbestera. Ilusioa zuena, bai. Eta bideo hori Goiuriren eskuetara iritsi zen, eta arrezkeroz alduen guztietan leporatzen digu, eta ateratzen digu bideo hori, eta begira, ez dakiz ze olatu zetorrela zirudien, eta gero azkenean horretxe koska txiki bat bakarri da, eta... Baina esaten diot, egunen batean olatu handi bat etorriko dela, eramango gaituela, eta gure lagun batek esaten duen bezala, egun bateko negarra eta betiko bakea. Goiuri, ez izan gaiztoa. Frentez, alasa Julen. Ojo! Frentez eta alasa Julen, eta badirudi mendatorrela lo imposible pelikulako tsunamia. Eta Julenen piragua ez da mugitu ere egiten. Noiz utziko duzue irekin sartzeaz, noiz utziko duzue irekin sartzeari. Egin parra. Zer hori egin naiz, hirureunekin, ezur guztiak hautzita. Bueno, orduan, aurkeztu dezaket jaialdira edo... Muturreko piraua esperientziak. Muturreko piraua esperientziak, oso. Izen ez zait asko gustatzen, Ez, muturreko aia palarekin hartu. Ezarkatu, aipatu dugu, ez? Euskaleko izbenetan, Balance, Ipar, Semillas del Mar, Zuku, Spicy Knives, ez dakit beste doinu bat daukat izen buroiek. Muturreko esperientzia pirauan, ez dakit ba. Farsante jarri zedukezu, azkenean hori da, ez? Badiru diztak zer dela, eta gero azkenean, olatuko eskor bada, pasatzen dugura, eta listo. Hemendik esate dute, Julenena izan zela kirol emanaldirik ikusiena. Osa, bideo horrek zenbat buelta eman ditu hortik mundutik. WhatsApp taldetik. Gutxiegi. Egonen baten erakutsi egingo dugu. Julen ez da zerretu. Indiokerrek dio, Julen ez da zerretu. Ez zerretuko, baina... Bide hori irakusten duzuen egunean, ate horretetik aterako naiz, eta nahi ditzuliko. Bale, orduan nahi zugu irakutsiko, barkatu Julen, barkatu. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Ez dakitzu zer irakurri eta gomendio bila zabiltza? Uluka podcasta Naiz irratian, ostiralero, arratsaldeko 7:00. Literaturaz bai, baina ez da inbeste. Gizu zer den kirol ekstremoa? Beste zein den kirol ekstremoa? Zein? Irratigintza. Bai. Irratigintza da, kirol ekstremoa, zegu hasten gara hemen hizketan olatuak gora, olatuak bera, pelikula gora, pelikula bera, itxasoa nahaztuta dago, gonbidatuak nahaztuta daude, Gernikatik Palestinara,
Samamesetik Montevideora, ez dakit, bisurtea dela eta ez dela. Eta hasten gara, xorro hitz egiten eta ez gara konturatzen, dagoeneko goizeko 11 iristear daudela, 12 segundu barru, eta guk, azken ordua ezagutu egin beharko dugula, eta horretarako prest dugula gure lankide Oñatz Aizpuru, guri kontatzeko ea zer ari den gertatzen munduan azkeneko orduetan. Egunon, Oñatz? Nahi badut segi, divertitzen. Noma gutxi egon niretzat. Izango da zuen zutea. Bai. Kontatu, momentu honetan traktoreak berriz ere itzuli direla Iruñeko kaletera, eta trafikoan oztopoak ari direla eragiten, 200 bat dira, goizeko lehen ordutan, Iruñarrian boltaka dabiltzanak, foruzengoa dionez, eta aurreratu behar da, bihar Donostia aldera joatekoak bazarete, eta enbak dinamika propioa abiatuko dutela, eta Gipuzkoako hiriburuan ariko direla boltaka, beraz arreta puntu horretan. Merindades plazara iritsi dira lehen traktoreak Iruñean, goizeko lehen orduan, bertako udaltzainak dionez, Agustinos Industriagunean ere 80 bat elkartu dira, Eroski Merkatal Zentruaren ondo horretan, eta Lizarratik ere beste 100 bat atera dira. Beraz, pentsa guztiak Iruñera ailegatzerakoan zer nolako arrabotsa sortuko den. Ostiral honetan, eta enbak esan bezala deitu dute protesta, Gipuzkoako baso elkartea eta beste 38 elkartearekin batera, goizeko lehen orduan Legorreta, Orio eta Errenteriatik zutabeak aterako dira eta Donostian ibili ondoren Miramonera joko dute, Gipuzkoako batzar nagusira hain zuzen. Han manifestua irakurtzea espero da eta alderdiekin elkartuko direla aurreratu dute. Euren asmoa da lehen sektoreak herritarrei ematen dien onura aitortzea eta euren lana behar bezala ordaindua izateko neurriak eskatzea erakunde ezberdini. Bestalde, Barakaldo jakin dugunez, 2 adin txikiko atxilotu ditu ertzaintzak beste adin txikiko bati sexu erasoa egitea egotzita. Pasaren urtarrilaren 4an izan zen erasoa eta neskatuak salaketa jarri zuen. Momentuz ez dago datu gehiago hori, biztan denez, adin txikikoak baitira implikaturikoak, nola nahi ikerketa martxan jarri eta atzo bertan atxilotu dituela ertzaintzak 2 adin txikiko mutil hauek eman du jakitera. Bestelakoan, kontsumarako prezioen indizearen urteko tasa 6,10 jaitsi da otsailean, 2,8ra arte, iazko hilabete bereko datuekin konparatuz, Espainiako Estatistika Institutuak emandako datua da hau, urtarriletik otsailera berriz, prezioak 3,10 garestitu egin dira. Beraz, urte arteko inflazioa bere egin du bai, baina hilabetean gora egin du prezioak oroar erregaiak garestitu egin dira eta urteko bigarren hilabetean iazko epearekin konparatuz. Ikusi behar da zer gertatzen den, inflazio honeko 3ko langatik bera jaitsi da 5 hilabeteren ondoren, baina azpilko inflazioari begiratzen badiogu alegia energia eta elikagai freskuak kontuan hartzen ez dituena 2,10 jaitsi da. 3,4 aurreko 3 hilabetearekin konparatuz. Hor beraz, datua ere nabarmentzeko datua. Gazako egoera aipatzeko laburrean bada ere, berriz ere Israelek jarraitzen duelako erasoaldiarekin eta azken orduetan beste 70 palestinar hil dituelako armada sionistak. Urtarrilaren 7an erasoaldia martxan jarri zuenetik ofizialki 30.000tik gora dira hildakoak. Gazan ez ezik, Sarraskia, Zisjordania eta Libanore ari da izaten, Nabluseko hegoaldean edo Hebronen enfrentamentuak eta Libano hegoaldeko Kafra herria ere bombardatu egin duelako armada sionistak. Eta amaitzeko esan honekin lotuta, Nafarroan sindikatuek eta Jala Nafarroak Palestinarekin elkartea dituta, erakunde enpresa eta norbanakoentzat diru bilketa kanpaina jarri dutela abian, euren asmoa da dirua biltzea lantokietan, bai erakundeekin eta baita elkartekin, eta ondoren Gazan berrerekitzeko lanetarako erabiltzea. Bestalde, aurreratu digu gurean gaur, Odei Arangurenek, asteburuan ere ekimenak izango direla Nafarroan. Buruazen pizka bat ere, hori, Iruñetik pizka taldentzea eta herriei ere hitza ematea. Horrexegatik, asteburu honetarako, martxoaren 2 eta 3rako, prestatu ditugu 8 mobilizazio ezberdin, Nafarroko herri ezberdinetan, hori, elkartasun aktiboa eta dinamika hau eraman dutenak, herriak berak izan diren. Jala Nafarroa beraz, asteburuan ekimenak, Iruñean ez ezik, Tutera, Lizarra, Tafalla, Zangoza, Elizondo, Otxagabia, Leitza eta Altsasun izango dira. Onaino kontatzeko genizuena lagunok zuena deitza Goiuri. Eskerrik asko Oñatzkuk aurrera jarraitu behar dugu eta Kubara bidaiatuko dugu. Bidaiatu, hau da, ez gara mugituko, estudiotik, Ez dago mugitu beharrik bidaiatzeko,
Ze poetikoa hori. Ez, hori da, miserablen kontua. Besterik ez dagoenean, mugitu ezin duzunean, horrelako gauzak esan behar, baina, bai, Kuba, edarra Kuba, izango da, nire izan, nire iritsi. Esan nire, zu? Ez dara. Bueno, autoristura. Bigarren kafekoa, Bueno. Egongo gara. Joango gara. Saio bat egin beharko dugu, handik. Egunean. Bai joan ez gara, amagos bat, ez? Hori da. Saio bat egiteko ez gara joango. Ez gara joango, urruti dago. Esan bezala Kubara joango gara. Zeren aitzakian? Ahozkotasunaren jaialdiaren aitzakian. Ze ahozkotasunaren jaialdi hau nazioartean ezaguna da, eta nazioarteko gonbidatuak izaten ditu. Eta horregatik Aldo Mendez gonbidatu dute aurten, kubatar kontalaria, ipuin kontalaria, musikaria, berak kontatzen du, eta hau, bueno, entzuleak erabaki ezala, mito erotikoa ere badela, eta beraz, guk esan dugu hori dena entzun da, gonbidatu egin beharko dugula, ezta? Bai, gonbidatu duzue, etorri altzuelako, ezta? Bere izenak esaten du moduan. Libre aldago da, bai, aldo, etorri egin da. Ja. Aritz, ongi etorri, Eske, nivela da... Horrela da, hori da, Aritz. Hori da. Oituko naiz. Humorearen estoldetan bizi gara. Bai, zuk uste duzu oituko zarela? Postak nik, Nien naiz oitu oraindik. Ez duzulako jartzen. Entzun dezagun Aldok zer kontatu behar digun. Yo tengo 7 años y tengo novia, pero ella no lo sabe. Me gusta estar a su lado. Me gusta sentir su olor, aunque no sea que huele. Y me gusta su voz llenando mis oídos. Yo tengo 7 años y pensándolo bien, no sé si tengo novia porque quiero o porque hay una niña muy dulce de la clase que me recuerda quién quiero ser. Es decir, llorar si me duele, besar a quien quiera, vestirme del color que me gusta sin que nadie me diga eso no es color de hombre. Los hombres... Otsaia badoa aurrera, konturatu gabe pentsatzen dugu urtea atzo hasi zela eta urtarria joan zitzaigun, otsaia ere badoa inauteriak pasa ziren eta otsaiak berak bezala, hilabeteak berak bezala, agozago jaialdiak ere aurrera egiten du egunez egun, ehundaka ekitaldirekin. Galdetu genuen jaialdia hasi aurretik, zertzegoen prestatuta aurtengo ediziorako, nola zauden urduritasun maila nola zegoen, antolatzaileena, partaideena, hitz egin genuen Txaro Pitarekin, Galiziatik etorritako kontalaria, eta orain, aurrera egin duen pixka bat gehiago jaialdiak, ze iraupen luzeko jaialdia da, jakin nahi genuen, ea, ze puntutan gauden, zer gertatu den, kontalari berriak azalduak dira harrien azpitik, eta hori guztia jakiteko, alde batetik, hemen daukagu Mai Gorostiaga Pozo. Kaixo. Zer moduz, Mai? Oso ondo aurrera dijo jaialdia, esaten duzun bezala, eta oso pozik bidaiatzen, ipuinez ipuin, eta horrelako gonbidatu bereziekin, asko sobe, ez? Baina nola, Maik dena beti kontatzen duen, dena ona dela, eta beti dena zoragarri, eta arazorik ez, eta dena superguai, esan dugu, badazpada Iñaki Karretero gonbidatuko dugu, ze Iñakik egia kontatuko digu. Gaiztoago naiz, edo? Nik uste dut baietz, egun hori Iñaki. Egunon. Agian, puntutxe bat badaukazu pixka bat gaiztoagoa, Bai. Kaskarrabiaz izan nahi, baina... Eta, horregatik dugu hemen, Iñaki Karretero bera kontatuko digula, zer gertatu den azkeneko egunetan, nola doan jaialdia, eta berarekin etorri da Aldo Mendez, kubatarra, kontalaria, mito erotikoa, esan digu, baita ere, mikroak itzalitakoan, eta hementxe daukagu, beraz, egunon, buenos días, Aldo Mendez. Buenos días. Haze plazerra hemen zuekin egotea, eta horrek esan nahi du, ez dakidala nondik hasiko garen. Mai? Ez dakit kronologikoki errexena izaten da askotan, ez? Atzera begira, igual hartzen dugu, pasaden larun baten, ospatu zen ordizin lehiaketa, lehenengo fasea, ez? Ez dakit Iñaki zuan egon zinen, ez? Bai. Aurten ez nintzen izan aurkezle,
baina, bueno, anego nintzen epaimaia, edo ez dakit ematen duzu erotasunak edo. Antxe esan ginen ordizin eta polita, txoko berezi baten, delikatu zen, eta jendia etorri zen ipuina kontatzera, 6 lagun, bost lagun apuntatu zian, batek eintzun kale arazo txiki bazekalako, eta bueno, baino aurrea, eta oso saio xume eta politak, olako izaten dira jende desiente egon zan ikusten, horrek ere posten gaitu, eta bueno, historia desberdin, aurten agian lehiaketa pixka desberdin izan da, ez da, izan igual hain auskotasun punto, baina polita desberdin. Ikustera joaten den jende hori, uste duzu urrengo ediziotan animatuko dela, edo zaila dela pauso hori ematera? Ostras, nik darama eta 10 urte orkesten, ez dakit, hainbeste urte pasa dira, eta bueno, azkenian ez fruta bat bezala, heldua goxo, bueno, ez dakit, beste gauza bat, aldo da, el mito erotiko, beste gauza bat. Baina, nik urtetan zehar ikusi ditudan aurpegi asko ikusi ditut eseritak eta gero holtzan. Eta horrek, ilusioa ematen du. Badago jendia, etortzen dela igual entzutia, baina, eta holtza gainen egoneko nukela baino ez da usartzen, eta gero usartzen da, edo kontrakua, etorri da entzutia, entzun nahi dut, eta horren gurten, ostras, ni badaka zerbait kontatzeko, eta holtza gaine jartzen dira. Eta egia da, eserita dagoen jendea, askok pasa direla holtza gainetik. Horren arira, Ane Gebara izan da urtengo aurkezlea, eta horrekin hasi zen, ez? Bera, ezaki guen dela 8-10 urte, etorri zen ikusle moduan bere amarekin lehiaketara. Eta lehiaketa bukaeran esan zuen amari, urrengo urtean ni egongo naizo. Eta parte hartuzun lehiaketan, eta egundan narratzaile profesionala, lehiaketaren aurkezle, eta inbeste abenturatan protagonista. Bueno, izaten da pixkat, sokasaltoan bezala, ez? Sartzeko egoten zarela, bai ez, zein den una proposena, eta ero ja aurre egiten duzu, eta disfrutatu egiten duzu. Eta ze gauza kontatu zituzten, nondik jo zuten, gaiak nolakoak izan ziren, anitzak, antzekoak, zerbait horrela kontatu daiteke? Guztiz desberdina. Batek kontatu zuen iparraldeko nola da bikotea eta hiltzen dela gizona eta nola lurperatzen duten sentimentuak eta hola, oso, polita desberdina esaten ez, igual, irakurtzen zuen pixka bat, eta hola desberdina, baina polita izan zen, ze gainan jarri zuen hango euskera eta polita, gero beste bat izan zen, azaltzen, aurten igual gai nagusi bat egon da. Berziklatzea, edo gura, edo olako gauzak, ez? Gero beste batek kontatu zuen, gainan uste dut, Tolosarra dela, ez? Beti nazten naiz, eta historio bat, sakarra nora bidali, nora bota Euskal Herrian, eta bidaleko degula sakarra gure, hemendik makina bat denbora mugitzen, makina bat denboran mugitzeko, eta nola bidaltzen du Euskal Herriko sakarra Euskal Herrira, baino hemendik 100 urtetara dagoen Euskal Herrira, eta oso gauzak xelebria, eta gero beste pertsona bat ere egon zan, kontatzen, zenbat ur galtzen dugun komunean, ez? Eta egintzan, ipuin transformer bat, ez dakit nola zan, esan antzerki ipuina oso goza xelebria, eta azaltzeko nola komunean, zenbat aldez juten garen komunia, eta bomba ematen dugun bakoitzan zenbat ur galtzen dugun, edo juten da zeatik, ez? Eta gero baita, egon zan, urtzi, beste pertsona bat iaz egon zan baita ere, eta hondik, eta hori horrek kontatu zuen, tradiziozko, Euskal Herriko tradiziozko ipuin bat, eta hori bai, igual zan, ipuin gehi, ez dakit nola zan, baina, ez dakit nola zan, hori bai zan hausko ipuina dola, eta guztiz desberdina, eta hori izan zan tradiziozkoa, eta guztiz desberdina, igual lehenengo kontatu ditudana, edia gehiago ez dakit nola zaten da, performatiboa, eta bestia zan, edukua, eta interesgarria, baina badakizue, azkenian 4 pertsona orkestu zian, baina 3 bakarre pasatzen dira finalera, eta nahi badezu, esango izkizu, zeintzu pasazien. Noski baietz. Urtzi Gorostiaga bera, kontatu dudana, Ian Agorria, eta Jokin Aldazabal. Hiek egongo dira, martxoak 22an, ordizin, Barrena Jauregian, goiko areto baten, eta antxe izango naiz ni aurkezle. Horrek ere erakusten du gure gizartearen kezka, gian
jaialdia, zen ikuste dut jaialdia urtero egingo dela eta urte luzez, hemendik 10 urtetara agian birziklapenaren gaia baino agian arituko garela ez dakit ez, beste zerbaitetaz eta robotikaz edo hologrametaz? Gertatu daiteke, inor proposatu gabe tematikoa bihurtu da urtengo lehiaketa, eman dezagun, 10 urte barrun tradizio bezala edo bihurtzen dela ekologia ukitzea, ez dakit, espero dugu fosil bat bezala izatea horrelako gaiak, eta ez dakit, erronka berri bat etortzen badira, horrek esan nahi du aurrera juten garela ere, ez? Nik azpimarratuko nuke ipuin kontalaritzan naiz eta tradiziotik askotan datorrela oso eguneroko gauza dela, ez? Bai. Hori da gauza polita, ez? Bakoitza prestatu du holtza gainen botatzeko, bere barruan dakan keska horrei soluzio emateko edo kontatu nahian dabilako, orduan polita da, gian 5 pertsonatik ibili baldin badire gai horrei buelta ematen da zerbait dagoelako hemen, ez? Euskal Herrian inguruan zerbait gertatzen zaigu, ez? Non erretzen dugu eta nola zagorra eta ura nork kudiatzen du, ez? Adibidez gure herrian, beste gauza da, ni herri txiki baten bizi naiz eta gu kudiatzen dugu ura, eta kudian edu berak kudiatzera, ura herrikoa da edo herri edo aldundia herri handia, ez dakit, ez? Oso interesgarria, azkenean jendea kontatzen baduta, bere artean ez dut hitz egin. Eta landu dute gai bera, ados jarri gabe aurretik, bai, badago, erakustea, adierazgarria da. Aipatu dugu, martxoaren 22 izango dela lehiaketa finala, eta aurkezlea Iñaki Carretero izango dela, eta Maik erronka aipatu du, hori ere erronka izango da, ez? Aurkezle lanetan aritzea, naiz eta ez den lehenengo aldia aurkezle lanetan aritzen zarela. Erronka da 10 urten zehar egotian aurkezle. Azkenean ez errepikatzea. Ne gustatzen zait, ez? Gainan, nik eramaten ditut histori batzuk burun, baina antxe egoten eizen zuten, eta batzutan eramaten dudan ez dut erabiltzen. Eta beste gauza botatzen ditu da, barrun sentitzen dudana. Eta erosoa sentitzen naiz, baina gila da ja, ostras, lehiaketekin batera sartu naizela baita ere, eta orduan, nire buruak ez dakiz kontatu duen lehiaketan, baina baita ere beste aldetik ez du inporta. Ze jendiak ere, naiz eta bi aldiz entzun gauza bera gustora goten da baita ere. Eta hori da, hauskotasunak ematen duen gauza polit bat, ez? Batzutan zu nahi dezula pertsona bat entzutea beti kontatzen duen historia. Ez du aldatu behar. Ez da lan erresa, Iñaki oso aditua da gai honetaz, porque, karo, partaide baten bukatzen duenean jaso behar duzu mandakoa, eta publikoa prestatu ere zurrengorakoa. Orduan, lotura hori, zemento hori izatea ez da oso erresa. Iaz adibidez, gauza bat neukan prestatuta, eta torri zan Isabela Grisaro, eta zen zian, txakurrekin iten deklan, ez? Bai, ipuina txakurrena ez, eta derrepente dana, eta egin nahi nun lotuta musikarekin euskal, derrepente gura zen nun, ipuina udaka txakurrena beste beta, eta lotzeko euskal abesti zarrak, eta interneten bilatzen, ez dakit, aiamatxo ez dut hasi nahi, saltzeko ipuinak ez, igual entzuterakoan ez dezu, han ibili nintzen, gustan zaizkitolako, hola, nola da, zea ez, malabaristak bezala negotiaik. Juri, utziko diazun lotura egiten horreko gonbidatuarekin lehiaketa utzi gabe. Bale, baina utzidazun niri gauza bat kontatzen. Dela, Iñaki Carretero dela hain performatiboa bera ere, eta galderak erantzuteko hainbeste mugitzen dituela eskuak, gure kamarak jarraitu egiten duela. Kontatuko dizuegu, hemen guk daukagun kamera honek mugimenduak jarraitzen ditu, baino baita ere guk kontrolatu dezakegu ordenagailutik. Eta ninen bilen saiatuz kamarak Aldo Mendez harrapa dezan, eta horrela mugitu egiten da kamera, baina nola Iñaki eskuak mugitzen ari zen, kamarak itzuri egiten zen denbora guztien Iñakiren gana. Nere amak ematen duzu, esan zuzenean, Iñaki geldik, Aldo najotia. Geldi. Eta orain bai, horrela ikusi dezakegu Aldo Mendez, gure gaurko Iñaki Carreteroren baimenarekin ohorezko gonbidatua, eta mai, Bai, Kubara jundar gara eta Kubarekin lotuta lehiaketa utzi gabe, lehiaketan izan genuen artista gonbidatu bezala Jaima Orozko kubatarra, Nueva Trova kubana representante berri bat, eta gonbidatuta bigarren kafera etortzeko, etorriko da horrengo asteetan, edo prest, izugarri polita, sarma handiko artista bat zan Jaima, Aldo eta Jaima ja
ezagutuko dira jaialdire esker laizter, eta bueno, uste lotura perfecta Kubara juteko eta Aldo Mendezekin hitz egiteko. Bueno, Aldo Mendez aurkezteko, Aldo Mendez kontalaria, kubatarra, Kuban jaioa, eta kuskuxatu dut nik, 1976ko abuztuan, filosofia ikasi zuen Moskun 1984ean, eta horrela, antxe bertan, Errusian ezagutu omen zuen kontalaritza, eta ordutik kontu kontari. Aipatuko ditugu beste hainbat gauza, baina bueno, kontalari izateaz gain, hainbat liburu idatzi ditu, eta hainbat abestitako letrak idatzi ditu, eta gero abesti horiek Grammy sarietara nominatuak eta izan dira, beraz. Bueno, hemen gauza asko daude kontatzeko. Guk galdera euskaraz egingo diogu, eta nola, berak euskara oso ondo menderatzen duen hori esan digu, ulertu egingo du, eta erantzun egingo du digu. Orduan bagoaz, lehenengo galderarekin. Ze harreman du Aldo Mendezek Euskal Herriarekin? Pues ahora mismo, yo creo que con Euskadi tengo una relación de sorpresa. Orain Euskal Herriarekin sorpresazko harreman badaukat. Ni kubatarra, Karibekoa. Entonces te cambia todo, te cambia... Eta ona etorri eta dena aldatzen da. Aldatzen da paisaia, baina aldatzen da baita ere hizkuntza. Porque iba intentando como hilar qué palabra me suena. Saiatzen ari nintzen, ea, ezagutzen nuen hitzen bat, testu ingurua ulertzeko eta jakiteko zertaz ari zineten. Sorpresa porque realmente hasta que se viene Euskadi no se sabe lo que es Euskadi. Harridura, ze ona etorrira arte ezin duzu jakin zer den hau. Euskaldun bat bere mailan edo mailaren bueltan ezagutu arte ez dakizu zer den euskaldun bat. Lo primero que me impresionó fue el paisaje. Etorri nintzenean lehenengo aldiz, duela urte asko, harritu ninduen lehenengo gauza paisaia izan zen, ni Kubako herri oso txiki batekoa naiz, eta han ez dago mendirik. Eta orduan mendiak eta kurruak eta bidezidorrak asko gustatzen zaizkit. Por un lado y por otro y por otro y por el otro y por aquí. Paisaiak alde batetik edo bestetik zurekin koketatu egiten du. Y luego me gusta esa cosa honda que tiene el vasco, ¿no? Esa cosa familiar. Hori asko gustatzen zait eta asko gustatzen zait baita ere hemengo giroa, etxeko giro hori, giro domestiko hori, lagun arteko giro hori, giro eskuzabal hori. Batzuk aspalditik ezagutzen ditut, Iñaki Carretero bezala, besteak ezain aspalditik, Mai Gorostiaga izan daiteken bezala. Han sido todos en su tiempo, en su momento, una suerte de puerta y de casa. Bakoitza oso desberdina, baina denak izan dira mundu hontarako ate bat. Ezagutu berri dudan azkeneko kontalaria Dorleta Kortazar izan da, eta Dorletak ere badu etxe zapore hori. Creo que por lo que percibo y por lo que hablo es también la búsqueda que tienen tratar el juego de la autenticidad, de contar una Euskadi egiaren benekotasunaren bila ibiltzearen jolas hori iruditzen zait dela hemen denok dutena. Ze ederra benetan, nik eratu naiz kontzeptu batekin buruan paisaiak koketeatu egiten duela zurekin asko gustatu zait, oso ederra. Que desde el suelo solo mi madre veía las arañas que llenaban de trampas los altísimos rincones del techo. Y digo techo porque así llamaban los adultos aquel telón lleno de remiendos y agujeros por donde el sol jugaba. Eta Beleta Roja entzuten ari gara, Mai, aipatu beharko dugu proiektu hau. Goatzen naiz dela urte bete hola, maite duten, aipatu nuen, Grammy sarietara nominatua zegoen. Uste dut Mercedes Hernandezek irabazi zuela, Donostin jaialdi, zinemaldian sari bat, ipuin kontalaria de bera, eta Aldo Mendez, la Beleta Roja proiektu barruan, Grammy sarietara, eta uste dut bi astetan hola, batean kontalarik, beste disiplinetan oso baloratuak izan zirela. Beleta Roja, ez dakit, proiektu izugarri politia da, musika, ipuinak, 3 pertsona holtzan energia magnetismo handiarekin, ez dakit zer esan, entzun behar da. Del techo caía la llovizna y pegadito al suelo aparecía un río que de lado a lado atravesaba la casa de mis juegos solo para que mi madre se pusiera nerviosa, perdiera la cordura
y mi hermana y yo. Hemen uztartzen dira musika eta ahozkotasuna eta narrazioa eta musika eta galdetu beharko diogu Aldo Mendezi ze nolako pixua daukan narrazioak musikan. Mira, Veleta Roja y esta cosa surge jugando. Yo soy un tipo muy dado al azar, al juego. Veleta Roja jolasean sortu zen. Sin pelo, pero Ni oso umea naiz. Hilerik gabeko ume bat. Urte asko dituena, baina ume bat. Musicalizar textos míos, pero textos que ya a priori estaban construidos con una métrica. Duela urte batzuk hasi ginen nire testu batzuk musikalizatzen. Una de las hijas de Carlos, que es el flautista. Eta Carlos, taldeko flautajolearen alaba baten urtebetetze festan, orduan hasi ginen, ze orduan konturatu nintzen ahozkotasunak eta ahozko ipuinek eta jazzak zer nolako harremana duten. Primero la personalidad del que interpreta la pieza que cuenta, cómo eres. Antzekotasun asko dituzte batetik pieza jotzen edo kontatzen duenaren nortasunak duen eragina. Que maneja y luego pues no sé, ese sentir que tiene el narrador que va como bailando, que va jugando, bestetik sentimendua, narratzaia badoalako dantzan, arnasten, mugitzen, jazean bezala. Hace un ratito cuando me hablabas de Euskadi, te lo decía, todos los idiomas tienen su acento. Hizkuntza guztiek dute bere azentoa. Eta azentoa horrekin kontatzen duzu. Eta musika bereziki azentoa da. Otro registro, otra tesitura. Veleta Rojak eman didana beste erregistro bada, beste tesitura bada, beste kadentzia bada. Que cuando cuento solo alguna de las historias que hago con Veleta Roja, me siento habitado. Veleta Rojarekin kontatzen ditugun historietako batzuk bakarrik nik neu kontatzen ditudanean inguratuta sentitzen naiz. Babestuta sentitzen naiz. A nivel profesional. Entonces eso se nota. Y lo que hacemos es sekulako errespetua diogu elkarri. Íntima de la música que propone la música de cámara, jugar el juego que propone el jazz. Es decir, ganberako musikak eskaintzen duen estruktura hori hartu eta jazzen jolasarekin nahazten dugu. Como te decía, que te viene una curva y resulta que la montaña que tenías a la derecha ahora la tienes a la izquierda y el sol que ibas a atrapar en la fotografía a la izquierda o la luna ahora está a la derecha. Entonces, en ese juego es lo que hace que sea vivo y es lo que nos gusta a los tres. Jolas hori gustatzen zaigu, jolas horrek egiten du dena bizirik egotea. Hemos producido porque desafortunadamente la música en directo tiene lo que tiene el cuento, que solo existe aquí y ahora. Zuzeneko musika, ipuinak bezala da, bakarrik existitzen dira orain eta hemen. Para recordar. Y hemos trabajado la producción de varios libros. Hainbat liburu eta disko sortu ditugu, ekoitzi ditugu. Que es descubrir esa esencia común que tienen a nivel de latino. Baina bereziki Veleta Roja hori da. El pulso, la palabra hablada y la ejecución de la música de manera improvisada, de manera espontánea. Hitzez kontatutakoa eta musikaren improvisazioa uztartu eta bertan sortzen den taupada. Beste zer esan? Bueno, Iñaki Carreterok izan nahi du zerbait. Entzuten dezu, eta ez da mito erotikoa, erotikoa da. Bai. Mitoa ez da bizirik dago. Bizirik dago. La leche, Bai. Osea, paisajeak lastantzen zaitu, baina bere ahotzak lastantzen zaitu baita ere. Eta ikuskizunetan imaginatu, ez? Entzule maiteak. Baina, bai. Osea, ze gauza zoragarriak bai, liuratuta. Ordu luzez entzuteko moduan. Solo mi sol solo. Solo mi sol solitario, solo muy solo. Solito. Eta ipatu dugu Kuba, ipatu dugu Errusia, Espainia, orain Tolosa, Euskal Herria, nik galdetu nahi nioke Aldo Mendezi nolakoa den hainbeste egunetan etxetik kanpo bizitzea. Pues es un privilegio. Yo creo que es el antídoto a la sociedad neoliberal que estamos construyendo. Gure gizarte neoliberalaren aurkako antidotoa da. Porque realmente la casa se está convirtiendo como en una suerte de almacén. Vamos llenando. Etxea bihurtzen ari da almazen moduko bat, ez? Bete egiten dugu. Carolina Rueda siempre me dice, es muy fácil vivir contigo. Carolina Rueda esaten dit, zurekin bizitza oso horreixa da. Entonces vivir fuera de casa. Zeni noan leku guztietara noala etxe egiten saiatzen naiz. Y qué es lo que hace que la casa
sea casa. Zer da etxe bat? Zerk egiten du etxe bat? Pero sin arrastrarse. Es decir, Baraskilo bat bezala, baino arrastratu gabe. y yo soy muy egocéntrico, Ni oso egozentrikoa naiz. por naturaleza, y yo llego a un Jaiotzaz. lugar y lo primero que me hago es buscar un rincón desde donde pueda Leku batera iritsi, eta egiten dudan lehenengo gauza da txoko bat topatzea. la dinámica automáticamente. Txoko hortatik dinamika, lekuaren dinamika topatzeko. Organizo las cacerolas y veo Eta behin hori topatuta hasten naiz dena antolatzen. porque enseguida voy a preparar la comida. Entonces yo creo que el Sukaldean, vinífera de casa es una actitud casi revolucionaria, ¿no? etxearekiko dudan jarrera ia iraultzailea da. Que la casa no es solo lo que Etxea ez da soilik tenemos, sino lo que buscamos. daukaguna baizik eta bilatzen duguna. Etxea bide bada. El hogar es lo que nos define y nos sostiene, pero la casa es el abrazo del amigo, la casa es Etxea da lagun baten besarka da, ez ezagun baten begirada. conoce y se conmueve con tu historia. Zure historiarekin unkitzen den ez ezaguna. Vasco en la costa del Caribe. Etxea da euskaldun bat topatzea Karibeko kostetan Último libro que hemos publicado, eta sentitzea harreman bat dagoela. que se llama Elizabeth Pérez. Y yo me emocioné mucho el otro día en Vitoria. Asko hunkitu nintzen aurrekoan Gasteizen. Y la primera canción que cantaron hablaba de una historia de amor en La Habana. Abesten aritu zirelako eta Habanako maitasun istorio bati buruzko kantu bat abestu zutelako. Tiene que ver directamente. Entonces, pero independientemente de eso, a lo que voy es a lo siguiente. Esta chica vasca, Emakume euskaldun honek, Bilboko emakume honek, el libro El diario sexual de un niño ume baten que tiene un abuelo eguneroko sexuala ilustratu zuen. que son como nuestras luciérnagas. Pero el abuelo del niño tiene una chapela. Entonces Umearen aitonak txapela dauka, el abuelo puede llevar una chapela en la cabeza pero un cocuyo en el corazón. Entonces, eta baduela txapela buruan eta kukuilua bihotzean. estar tanto tiempo fuera de casa, saber que cualquier lugar Horrelako gauzek egiten dute, albidetzen dute hainbeste denbora pasatzea etxetik kanpo. Edozein leku etxe izan daitekela jakiteak. digo que mis 3 principios ahora pospandémicos son flotar, fluir y facilitar. Pandemia osteko nere 3 printzipioak dira flotar, fluir y facilitar. Wow, ez dakit maizi inbertezun burrengo 6 orduetan, baina ni hemen geratuko nintzateke aldo entzuten, 6 ordu luzez, zoragarria dena. Botako ditugu gonbidapen gehiago etorkizunean, ez dakit urrengo urten edo urrengo, baina bai, gehiago etorri behar da Aldo, gure lurraldeta asko maite du gure herria gainera, eta segurazki aukera gehiago izango direla. Bitarten zuek bilatu aukerak eta gerturatu Aldo Mendezen istorioak entzutia. Eskerrik asko Mai beste behin horrelako kontuak gurera ekartzagatik, eskerrik asko Iñaki Carretero, baita, zure bihurrikerietan gurekin parte hartzagatik, eta eskerrik asko Aldo Méndez. Gracias a ti. Por venir a nuestra pequeña casa. Esta es nuestra casa también. Pero una casa de puertas abiertas. Bai, una casa de puertas abiertas, hori da, bai, zalantzarik gabe. Eskerrik asko eta zu entzule, ez joan urrutira, ze gauza gehiago kontatu behar ditugu, agian ez Aldo Mendezen gaitasunarekin, baina gauza asko dauzkagu kontatzeko, beraz, geratu hemen gurekin. Mi abuela decía que empezar un camino tan importante como la escuela tenía que llevar zapatos nuevos. Yo tuve zapatos nuevos porque me los compró mi abuela. Un día, una tarde. Alde erantziz. Amets Jordan Arrieta eta Egoitzar Biola Albeniz. Azkenean etorri gara, Naiz Irratiak behartzuela etzekien programa egitera. Eta hemen izango gaituzue tarotaz hitz egiten, bizitzaz, zapalkuntzez, injustiziez eta beste hainbat gauzetaz ere bai. Alde erantziz, ostegunetan, arratsaldeko 7:00. Naiz Irratian. It's what he
hitz bat. Eta Kubaran egon gara, surfeatzen egon gara, baina bidaiatzen jarraitu behar dugu. Bueno, bost urte eta erdi pasa dira gizonezkoen euskal selekzioak Euskal Herrian eta berezaleen aurrean jokatu zuen azken partiatik. Venezuelaren aurka izan zen hura, 2018ko urrian. Hortik aurrera beste bi partida Panaman 2019an eta Ipuruan 2020an Kostarrikaren aurka, Covid garaian eta zalerik gabe. 2021an Javier Landeta Euskadiko Futbol Federazioko presidente izendatu zuten. Eta hortik aurrera, ezer eza. Ez da sakondu Luis Mari Elustondoren batzarrak UEFAn eta FIFAn parte hartzeko egin zuen eskaera formalean, eta jakina gizonezkoen euskal selekzioaren partiarik ez da jokatu. Ofizialtasunaren aldarria ahaztuta. Hala ere, pronostiko guztien kontra, astelen honetan bertan jakinarazi du Euskadiko futbol selekzioak gizonezkoen euskal selekzioa zelaietara itzuliko dela. Berri ona dudarik gabe. Partida San Mamesen jokatuko da, hilabete baino gutxiago barru, martxoaren 23an arratsaldeko 8etan. Eta gainera, ahuntzaren gaurdiko estula ez den aurkari baten aurka. Uruguai. Ta orain esan digute. Eta zer dakigu guk Uruguairi buruz? Ba dago harremana Uruguai eta Euskal Herriaren artean? Bigarren kafe honetan bidaia bat egitea proposatuko dizuegu. Goazen Uruguairekin konektatzera? Egunon, Gabriel Arce. Egunon. Zer modu zaude? Ze ordu da hasteko? Hemen zazpi tardiak. Goizeko zazpi tardiak. Orduan zure ez da bigarren kafea, zurea lehenengo kafea izango litzateke. Lehenengo kafea izan da, eta dutxa baita, esnatzeko pixkate, eta bai. Ez dakit ondo entzuten den, baina nik primeran entzuten zaituzte. Oso ondo, guk gutxi gora bera, baina entzuten da eta ulertzen da, bai. Bai, mikrofona jartzen baldin bazu ondoagoan, ondo entzungo dizku. Gertuago agian, hitz egin? Bat biro lau, probatzen. Asko zobeto. Hobeto. Vale. Bueno, hori, lehenengo eta bain egunon, goizeko zazpiak direlaan, eta, ez da erraza, hainbeste madrugatzea, baina, Euskal selekzioa eta Uruguai aurrez aurre, baina gerorako utziko dugu gai hori, lehenengo eta behin, Gabriel, konta iguzu, lehenengo pizka zuri buruz, nongoa zara, non jaio zinen? Lehenengo eskerrik asko, gonbidapenagatik. Eta ni argentinarra naiz. Urte batzuk daramatzat bizitzen hemen Montevideon, Uruguain. Zer nire bikotekidea hemengoa da. Eta orduan, bizitzak ekarri ninduen ona. Baina berez argentinarra naiz. Buenos Aireskoa. Buenos Airesekoa. Vale. Osa, eta joan zinen Montevideora, zure bikotekidean bizielako, hangoa dalako. Eta nola, eta zure familia nongoa da? Nire familia, amaren aldetik denak italiarrak, eta aitaren aldetik argentinarrak eta birraitonak, Euskal Herrikoak omentziren, edo, Nafarrak. Baina, aspaldian, etorri omentziren ona. Eta orduan batez ere ni euskarara hurbildu nintzen, zeren banekin euskal sustraiak nituela, baina bestetik hizkuntzak maite ditut, asko gustatzen zaizkit hizkuntzak. Eta orduan behin Buenos Airesen badaude euskaletxe asko. Eta orduan behin animatu nintzen, orain dela 24 urte edo, 23 urte edo. Torbildu nintzen eta, poliki hasi nintzen diasporaren munduan sartzen. Osa, naiz eta munduaren bestaldean egon, argi dago, Euskal Herriarekin konektatuta jarraitzen duzu, zure aspaldiko erro hietatik konektatzen, eta, hori galdetuko nizun, nola euskeraz dakizula? Nola, hasi zinen Buenos Airesen jaioa eta... Bai, zorionez,
Euskara eskolak ematen dira, ez, bai euskaletxe guztietan, hemen, bai Uruguain, baita Argentinan ere, eta Txilen baita, esate baterako. Eta orduan hasi nintzen poliki, ez da egite, jolas gisa, edo, eta gero zorionez nire kasuan, pertsonalean, programa batean sartzeko aukera izan nuen, programari, hau da, AB, ez da egite, AB kantolatzen duen programa bat, garai hartan deitzen zen Argentinan euskaraz, eta programa horretan, bueno, baliabide asko ematen zizkiguten, ikasteko, batez ere internet bidez, internet zaharra zen, ez da gaur egungo interneta, ez, desberdina, baina, bueno, eta poliki, bueno, ez dakit, ni maite mindu nintzen euskararekin, eta ia fakultatea albo batean utzi nuen, oso gaizki, ez, gurasoekin, hori, eta jarraituko duzu honek, eta bueno, dena itzul, nola? Bronka botazi zuten, aserretu bintziren, o? Pizkat bai, ze momentu batean hasi nintzen, nola da, euskarari garrantzi handiagoa ematen, eta orduan ez dakit, barnetegiak antolatzen ziren Argentinan, urtean bitan, eta orduan, bueno, gero Euskal Herrira joan nintzen, behin, gero beste batean, bizitzera, beka bat lortu nuen, eta horrela, bueno, familia batekin, Lazkaoko familia batekin bizi izan nintzen, eta horiei esker asko ikasi nuen, eta urteak pasa dira. Ze polita esan duela hizkuntzarekin jolasean hasi zela. Nola, euskararekin jolasean, ez? Hemen bigarren kafean askotan aipatzen dugu, askotan esaten dela euskara munduko hizkuntzarik zaiena, eta batzuentzat arrotasun puntu bat ematen duela hori, baino ez zaigula gustatzen, ze mistizismorik kendu egin bertzaiola, eta benetan jolastu egin behar dela euskararekin, lokatzetan sartu euskararekin, eta oso polita iruditzen zait, Gabrielek esatea, nola hasi zinen nintzen euskaraz? Euskararekin jolasten, hizkuntzarekin jolasten. Hori egin berko nuke guztiok. Asko simple egiten, no? Asko simpleago egiten. Bueno, esan, Gabriel. Ez, adibidez klase batean, lehenengo klase horietako batean, ez? Adibidez, zenbakiak ikasten edo, lehiaketak egiten genituen, lehiaketak, adibidez, bueno, irakasleak botatzen zuen zenbakia gaztelera, eta, bueno, eta denok horrela, ez dakit, bueno, 42 eta 50, eta horrela, bueno, jolasean, eta gero, bueno, gero serio jarri zen, serioago, jarri zen gaia, baina, bueno, beti pozik. Eta guazen pixkat Montevideora eta haize egoa euskaletxea pixka bat ezagutzera, 36 urte beteko ditu laster Montevideoko euskaletxeak. Bueno, konta eguzu pixka bat ze nolako, bueno, ekitaldiak o aktibidadeak, o nola funtzionatzen du haize egoa euskaletxeak? Hain justu, oraintxe igandean, datorren igandean, gaur osteguna da, bueno, igandean ospatuko dugu, hori. Bai, festa daukagu, euskaletxean, orduan, orokorrean egiten diren... Egoa euskaletxera. Bueno, eskerrik asko. Gero, esango diet, zuekin hitz egin dudala, eta, bueno, alde batetik festak, ez dakit, elkartzen gara ondo pasatzera, eta aitzaki horrela esaten du, baina, bueno, ez dakit, adibidez, alde batetik urte betetzeak, Euskal Etxeen urte betetzeak, kasu honetan aizegoarena, edo agian ez dakit Euskararen eguna ospatzen dugu, Euskal Diasporaren eguna, ere horrek garrantzi handia daukamen, guretzat, gero ez dakit Gernika, baita San Ferminiak, San Fermin, edo zein aitzaki baliagarria omen da, ez dakit, ondo pasatzeko, hori Claro. Eta horretaz aparte, euskara eskolak, ez dakit, dantzak, ere badaude. Euskal Etxeetan denetarik egiten da, nik aitortuko dizuet, nire bizitzan lehenengo aldiz kalsotak janituela Bruselako Euskal Etxean, eta esango ze, kalsotak ez dira euskaldunak, baina Bruselako Euskal Etxeak egin zuen hango, bueno, Kataluniatik joandako lagun batzuekin topaketa, eta euskaldunak eta katalanak elkarrekin, baino Bruselan.
eta hango bi komunitate horiek elkar ezagutzeko, eta orduan antolatu zuten afari bat, eta zen gastronomia nasketa. Kalsota jan genituen, baino euskal pastela jan genuen baita ere, eta hilda batzuk jan genituen, eta bueno, pixkat dena nastuta. Eta kalsotak lehenengo aldiz, nire bizitzan, euskal etxean, Gabrielek esan duen bezala, edozein aitzakia dauna ospatzeko. Festarako gogoa behar da, hori bakarrik. Hori bai, festarako gogoa hori ja badaukagu. Nahikoa eta soberan. Zenbat zarete gutxi gora bera Uruguaiko Montevideoko euskal etxean? Zenbat batzen zarete, adibidez, festa horretarako, zenbat jende apros, zenbat guztiuzu joango? Esango nuke berrogei bat, berrogei, inguru, Bueno, komunitate nahiko handia da, berrogei pertsona. Bueno, eta hori, hitzein duguna, oso aktiboak zarete, behintzat zare sozialetan ikusten da, oso aktiboak zarete, ekitaldi asko antolatzen dituzuela, eta, bebai hori, euskara zitzeiteko eta euskara eskolak emateko aukera baduzuen, no? Bai, eta, hemen Uruguain, esate baterako, badago, jende asko, euskal sustraiak dituena, badago. Eta abizen asko, orduan urtero hurbiltzen da. Norbait hurbiltzen da, galdezka. Euskarik hasi nahi dut, ez dakit nolakoa den, baina aiton amonek hitz egiten zuten, edo birraitonek eta bat. Orduan pixkat egiten duguna hori da, hemengo komunitateari, ez dakit, atea irekitzea, Eta baina baita bestetik, barkatu, Euskal Herritik gero eta euskaldun gehiago etortzen dira, ikastera edo ez dakit paseatzera, eta zorionez hurbiltzen dira baita euskal etxera. Eta orduan antxe ez dakit nahasten dira pixkat antzinako irudia, tradizionala eta bar, eta gaur egungoa, zuek ona ikartzen duzuena. Guazen pixkat futbola zitzeitera, pixkat, baina partiari buruz ilusioa, no? Ilusioa, Uruguaien euskal selekzioa Uruguairen kontra, ez dakit, nola bizi izan duzue, ze hitz egin duzue zuen artean? Bai, WhatsAppez zabaldu, zabaldu da berria, ze Euskal Herria jokatuko du Uruguairen aurka eta bar, eta nik txantxetan esan dut behin baino gehiagotan zer egingo dugu gola gola sartzean Uruguaik edo Euskadik oiukatuko dugu ala isilik egongo pizkat txantxetan eta uste dut elkartuko garela, ez dakigu non, ez dakigu zein Euskal etxetan edo, baina zeo zer antolatzen ari dira, zeren Uruguai tarrentzat eta Argentinarrontzat futbola, ez dakite, erlijioa da zentzorretan, kulturalki oso barneratuta daukagu. Orduan, imaginatu, Uruguai eta Euskal Herria. Egun polita izango da, eta ari zaite zeozer prestatzen, ez da? Edo zeozer berezia egiteko intentzioa badaukazue? Bai, kalimotxo eta futbola. Ze ona. Bueno, Uruguaik ez dauka selekzio txarra, nahiko talde ona da, eta nahiko izen ezagunak ditu bere taldean, ez da? Bai, jokalari onak ditu, ez? Naiz da, agian ez da egite, Suárez gaur egun, estatu batuetan dago, beste maila batean jokatzen du, eta Cabanik baita, Argentinan dago, baina nahiko gaizki gaur egun. Baina esango nuke, nik partidua behintzat nahiko parekatua ikusten dut. Badakit, ez dakit zeinek jokatuko duten Euskal Selekzioan, ez dakit ondo. Baina atletikekoak baldin badira, eta errealako batzuk edo, agian komplikatzen dira gauza, baina, Bueno, a ver... Ni duela aste batzuk joan nintzen Euskal Selekzioko kamiseta erostera, eta agortuta zegoen. Bai, Bai, Adidasekin egin dutena, ez? Uste Adidas dela. Ez dakizu juren, barkatu zuri begiratu dizut, pentsatuz jakingo zenuela
Ez, zuri txirrendularitza eta olatu erraldoien kontuak dira zureak. Eta agortuta zegoen, eta bueno, elkarrizketa honen ondoren, agian erosi beharko dut Uruguaiko kamiseta. Euskal selekzioaren ez balin badut lortzen, bestea eta punto. Ze Euskal selekziokoa lortzea ez dago bate ere errex. Arrakasta handia izan du kamiseta berria, aspalditik Astorerekin zen akordioa, baina aurten Adidasekin ateraute kamiseta berria, eta kriston arrakasta izan du. Así que... ikusiko dugu, zelako selekzioak, zelako taldea eraikitzen duen Euskadiko Federazioak, eta horren inguran, ikusiko, zelakoan partia, baina eszenatokia kristona San Mames. Bai, enaiz egona, nik ezautu nuen San Mames zaharra, katedrala, originala do, baina berria momentuz ez, ordan bai. Eta gainera beste osaigarri txiki bat, Bielsa, ez? Ni pentsatzen dut, hori esango dizu. Bai, ez? Marcelo Bielsari ilusia egongo dio, no? Partido hau jolastea, o San Mamesera bueltatzea. Bai, esango nuke. Eta gainera, hemen Uruguain nahiko ez dakite iraultza, esan dezaket, iraultza futbolari buruz, ez? Ari naiz. Bielsak proposatzen duen futbola hemen etzen asko ikusten, ez? Selekzioan batez ere, ordan estiloa aldatu du edo aldatzen ari da. Eta ordan polita izango da, nire ustez, ikustea ea nola moldatzen den bat aldea Euskadiren aurka, ez? Hori Europako jokalari asko daudelako, eta oso maila honean, ez? Hispaniko maila. Hemendik diote, gora Uruguai, gora Euskal Herria eta aupa Gabo, beraz? Bat egiten dugu horrekin, aupa Gabo eta aupa Noe hemen txatean ari direlako, batzuk aipatzen. Laixer gainean, eguerdiko 12ak izango ditugu, beraz, agurtzen joan behar gara. Gabriel, ez dakit azkeneko galderaren bat egin nahi diogun, edo aupa Uruguai horrekin emango diogun amaiera? Aupa Uruguai horrekin, aupa Uruguai, eta gora Euskal Herri... horrekin emango diogu amaiera, azkenengo gauz, azkenen diasporako komunitatea batzeko aukera bat izango delakoan gaude, ezta? Uruguaiko Euskal abizenak eta Euskal familia izango duen Uruguaiko jendeari, hori, pizkat batzeko eta ilusioa egingo diola ziur gaude. Ez da, Gabriel? Bikain, bai, oso aukera polita, ez? Hori zuk aipatu duzun guztia batzeko, hori Euskal Herria, futbola, Uruguai, sustraiak, bikain. Ze ondo, Gabriel, eskerrik asko, hemen gurekin izateagatik, gaur bidaiatxo bat egin dugu Montevideo aldera, eta, honenak irabaz desala, eta Euskal Herri ez. Oso ondo, Gabriel. Bueno, eskerrik asko, agur. Eskerrik asko, agur. Da trena, sakabanatuta atari aurrean zabor poltsetak. Hiru basurde iesi ama eta bi kumeak. Aritz, Julen, surfean aritu gara, Palestinara joan gara, Kubara joan gara, Montevideora joan gara, eta beten nekatuta? Bai. Ni pixka bat bai, egia esan, baina azkeneko bidaia bat geratzen zaigu. Bat. Bai, bidai bakarra. Haien bat bai gehiago izan daiteke. Horko, Azkeneko bidaia Anarik eskaini dugu, zetisko berria argitaratu du. Giza zarata izenekoa. Anari Alberdiren 7. lan luzea da, eta entzuten ari garen hau ez nengoen han, da, diskoko 2. kantua. Entzunak genuen Troiako zaldia izan zela lehen aurrerapen kanta, eta lehen Julenek aipatu du, bidaiatzea, ez da ez dela soilik leku batetik bestera joate ez, bidaiatu daitekela mugitu gabe, eta musikak horretan asko laguntzen du, eta Anariren disko honekin, bidaiatu dezakegu, eta ziurrenik, bidaia hori izango da, gure barrenetara, gure erraietara, eta gure nostalgia eta tristurera. Guztira 10 kantaz, osatua dago
diskoa eta azken urteetan bideutzen zigilupean atera ditu bere lanak, baina oraingoan tristuraren industria izeneko... Hori, zeta, bere zigilu propioa da? Ba, pentsatzen dut bai, ez zaukat oso argi, baina pentsatzen dut beraiek sortutakoa izango dela. Baziren kamiseta batzuk, tristuraren industria... Industria, sinadura hori darama disko honek, beraz, bueno, ikertuko dugu. Ez da, izen polita da, tristuraren industria. Bai. Martxoaren 16an emango du lehen aurkezpen kontzertua. Anarik, Iazte barru? diskoaren aurkezpen kontzertu hau. Donostiako Intxaurrondo kulturetxean. Okerez banago, Gorka Urbizu bertan aritu da asteburu honetan, ez da? Ba, bueno. 3 egunez. 3 egunez, ba, bueno. Ba, ziur nago berriro ere bete egingo dela Anariren lan berria ezagutzeko, baina aukera gehiago ere egongo dira, Martxoaren 21an Bilboko kafe antzokian ariko da, 22an Gernikako Lekuek festivalean egongo da, aprileko datei dagokienez, 11an Gasteizko Jimilasen, 20en Atarrabiako Totemen, eta 21en Hendaiako Mendizolan. Hondamendi naturalak eta norberarenak kokaina eta prozak arrastoak erreketan aurri zorian den batek ondoa jotzen duen lehen seinaleak zaila. Esan bezala dagoeneko entzun gai duzue, Giza Zarata, Anariren lan berria, urteak daramatza Anarik, 1986an argitaratu zuen bere lehen lana eta ordutik ugari argitaratu ditu. Abiak, Zebra, Irla izan, Zure aurrekari penalak, Epilogo bat, Kupax eta orain entzungo duzun hau. Eta kontinenteak zutan inoiz eta Beraz ez da harritzekoa 2018an Adarra saria eskuratu izana, eta bere letrak entzuten badituzu ez da harritzekoa 2022an literaturan estreinatu izana. Gari eta Goroldiozko eleberriarekin, Julenek elkarrizketa egin zion horren arira. Jende asko esaten ziola, esan zigun, liburu irakurtzea bazela nola baitere Anariren letra luze bat irakurtzearen parekoa, eta bai, liburu irakurri genuen, eta elkarrizketa hartan ere, behin baino gehiagotan hori aipatzen zuen, erreferentzia asko, esaten ziola jendeak, erreferentzia asko, lotura asko egiten zituela bere musikarekin, bere letrekin. Normala ere bada, azkenean Anarirekiko, bagenuen aurretik ere, bagenuen bere berri, bagenekien zer egiten zuen, eta normala da, erreferentzia horiek izaten. Berak ez zuen, zentzu negatiboan esaten, esaten zuen, jendeak hau esaten dit, eta listo, eta esaten zuen, liburua bestelako pretentziorik gabea egina zela, baina bai, Gari eta Goroldiozkoak irakurri genuen, ni irakurtzen ari nintzen bitartean, leku deskribapenekin eta leku askotara, leku konkretu batzuetara bai, baina gero deskribapen zabalagoetan ere, akaso niri leku bat iradokiko zidaten, beste bat, eta gustura irakurri genuen. Esan bezala disko berria plazaratuta, zuentzako, entzuteko prest, kontzertuak ere aipatu ditugu, ez dugu aipatu eta uste dut aipatzekoa dela martxoaren 16ko estreinako kontzertu horretarako sarrerak dagoeneko agortuta daudela. Mugarerekin arituko da, duela gutxi hemen elkarrizketa akustikoan izan genituen, eta horixe, ez galtzeko denborarik joateko webgunera eta erosteko sarrerak beste lekuetarako, ze Donostiko kontzerturako ez dira geratzen. Urrengo minutuak Anariren Troiako zaldia entzuten emango ditugu, eta agur esango dizuegu, berriro hemen egontzarete gurekin, eta horrek asko posten gaitu, baina joan egin behar gara, eta bihar itzuliko gara, bihar ostirala, hemen 10 eta 5 naiz irratian izango baituzue, egunero bezala, beraz, gerturatu bigarren kafea gurekin hartzera.
Agur, Julen. Agur, agur. Agur, Aritz. Agur. Ondo izan, Gustora gontzarete? Bai. Vale, Bullying egin didazu, baina... Agur, entzule. Keep calm and bigarren kafea.